Ba, diru denez, ba, esaldi bat, esatela, la aventura podrá ser loca, pero el aventurero ha de ser cuerdo. Zintzuten, zugan pentsatzen? Ba, ez detuzten nikan pentsatzen egin zuten ez, ati, esaldi hori oso aspaldikoa da, baina nik neuk irakurri nuenean, ba, sentitu nintzen oso identifikauta, ez da, izan ere, sarritan, kanpotiken badirudi, ez da, ba, zenbait gauza, ba, haien erokeri txiki bat izan daitezkela, ez da, baina erokeri horien atzetiken informazioa hundia eta la prestaketa hundia dagoenean, ba, bueno, ba, gu behintzate, honi behintzat segatzen naiz, ez da, ba, benetan ez erokeri batean erortzen baizik eta benetan bide seguru bat jarraitzen, ez da, ba, arrazuz jokatzen bidai hortan. Ba, zuk ibai asko zehortzatu dituzu, mekon, Danubio, Danez. Ibai garantitzun bat gatzen zaizu gendikan bidai bat iteko garen guro? Asko. Proiektu asko, ba, hortxe gelitu dienak, ba, zerrendan, ba, ezin kendu, batzuk ba, egitikotan ituenak eta zoritxarrez ba, gerratek eta sortu direlako bertan ba, hortxe gelitu direnak, eta beste batzuk ba, ba, ametxean daudelako horrein dikan, ez da? Orduan, ibaiak asko daude, eta nire ibai horiek zarkatzeko ba, proiektuak ba, hoi bezain beste. Bateko dituzu? Denak ezin, ba, batzuk betetzen marin baitut, konforme. Zuk hainbat bizipen, ba, pixkat, jolin, erreskutxuk tala izin dituzu, adibidez, Tailandian tsunami ontzenen, ba, zuhortzen den. Olako bizipenak ez izuten nio izatzeak abota, aventura gelditzeko? Ba, pentsa ezazula, bai, agian esperientziko kerrena, eta, bueno, ba, zoritxarrez, ba, sona gehien izan zuena hori xe bere izan zala, ez da, ba, tsunamien na, ba, izan zituen, ba, eriotz kopuruaren gatikan. Eta hori xebera zela, ba, guretzako bidaiek ba, prestatuena, agian turistikoena, hori izan zen gure gabonetako oparia. Bai? Eta gure nahi genuen ba, beste edozein turista bezala, bango batoki ederrak ezagutzeko intentzio hori izan gurea. Ez da? Eta orduntxe sortu zitzaigun ba, gure momenturik ukarrena. Eta beste asko, ba, azken ba, bizitza bezala, ez da? Batzutan sortzen die arazoak, eta ez noski bazu nahi ditzezurako. Orduan, nola ba, olako gertaerak ba, gertatzen diren eta zu etzuaz hoien bila ba, ez arrazoien gatik enbeitzat ez dut utziko ba, bidaiatzeri. Jarraituko duena da bidaiatzen eta bidaiak, ba, lehen esan dugun horrexe gatik ahalik eta prestatuen uzten ba, olako ba, zoritxarrezko gertarak ez dut ezen gertatu. No, ez dut zinuiz planteatu olako aventurak edo olako bizipenak bizitzakon ustea aventurak iteai edo pentsatzen? Ez, nahi gustatu egite zait bidaiatze, ez da, ba, ba, bueno, ba, baten batik gustatu egite zaioke ba, pianoa, edo esati futbola, eta da, futbolari ba, amorratu bat, nahi ba, gustatzen zait ba, beste tokek ezagutzearen ba, ametxortan ibiltzea, eta bueno, orain bertan, ba, bueno, ba, bi seme ditut, hiruaren bidean, orduan, orain ere ez nago ba, garai batean bezain besteko ba, bidaiko pura egiten, ez da, baino, beitza fizikoki, baino mentalki, nik uste orduan baino ba, ia bidei gehiago egiten dudala, ez da, ba, ikusiko ban ez zenu, ba, nire ohearen ingurune hori ba, zenbat revista, liburu eta bar dauden, eta hori da beste ba, modu bat bideiatzeko ere. Orduan, bideiatzeri, ez dut uste inoiz utziko dudanik. Eta, inoiz ez ez izango goi gal, herrialde baten zaude, eta hainbeste gustatzen zaizu, hor geratzeko bizitzen. Ba, ez dut uste bizitzen, ez da, zati, nik ba, zorionez badau eta hemen ingurunen, ez da, ba, ingurune oso ba, oparo bat, ba, familia, eta ez dut uste betirako nunbaiten gelituko nintzen, ba, nire sustraiak ere hemen daudelako, ez da. Denbora luzeak pasa, ba, seguru, eta gustora gaina, ba, mundu honetan, ba, gure ingurunea oso polita da, baina kanpoan ere ba, oso toki ba, gustagarrik eta ederra daudelako. Eta... Zuka inbeste bidei egin dituzu baino, egongo bidei bat beste baino gehiago gustatu zaizuna edo gehiago indula meiaz, ez gazteleraz esaten bezala zugan. Ba bai, bai, eta kuriosoa da, ez da, agian gure pasarterik ukerrena, ba, Tailandien izan zen, ba, tsunamiak gertatu ondoren, eta baldin bada agian herrialderen bat nun berriro bueltatuko nintzateken seguru, ba, beste askoren artean, bai, ba, Tailandia bere izango litzateke. Ba, bertako paisaiaren gatikan, bertako jendearen jatortasuna gatikan, kulturanistasunaren gatikan, da benetan herrialde gomendagarri bat, eta inungo zalantzarik gabe ba, berriro bultatuko nintzatekena. Eta familiaren, batzutan induzu bak, bideiak familiakin, beste batzutan bakarrik, lagunekin, zertan zein da zu gehien gustatzen zaizuna itea bakarrik, familiakin,
Nik uste bakoitzak daukela bere alderdi positiboa, ezta? Bakarrik bideiatu izan dudanean, ba oso gustora egon naiz, ba nere bakardade hortan, orain ez nuke egingo, ez da pentsatu ere, zatu, bueno, ba, orain badut familia, eta seguru nago, ba, nire bakarkako bidai hortan, ba, bidaietzen disfrutatzen egon ordez, egon gonitzekela ba, familiaren gan pentsatzen, ezta? Orduan, ba, bueno, ba, momentuan momentukoa, ba, lagunekin bidaiak egintu denen oso gustora, bakarkakoetan ere oso gustora, eta orain, ba, familiarekin naiz eta bidai mota desberdin bat izan, oso gustora baita ere. Eta zure bidaiak zizan dira denak, planifikatuak edo espontaneoak? Nik esango nuke denak oso planifikatuak eta oso amestuak eta oso preparatuak, ezta? Naiz denbora aurretiken ez izan, momentuan bertan, no? Nik erabakitzen bari, bueno, ba noa bertara, eta nahiko izan, ba, bueno, ba, oso pelagurreko erabakia, ba, seguro, ba, jungo naizela, ba, bueno, momentuntan internetera, garai hortan, batean, ba, liburutegira, eta ea zer ote dagoen bidai horren inguruan, eta dozi libururen bat, edozi beste zerbait, ba, bidai hori planifikatzen juteko momentuan, eta iristen aizenean tokira ere, ba, planifikatzen juteko. Ez da, niri, ibili besterik gabe, hola, ba, nora ezean, ba, txai gustatzen, ez da, ba, nahi godut, ba, irakurritako batean, ba, jarraipena egin, eta gero, ba, oi, prestatu bidei bat, ez da? Niretzako aizken finean bidei badalako aurretikoa, momentukoa eta segurazki ondorengoa ere bai. Eta orain baukazu buruan bidaien bat iteko edo bazaude ja zeozen gan pentsatzen? Bai, ba, bere momentuan, ba, nik Nilo ibaia zeharkatu nuen, ba, hasera baten gameluz egin nahi nuen, arazoak izan nituen, ondoren pirauan zeharkatu nuen, han ere arazoak izan nituen, ondoren bizikletekin jarraitu nuen, agian ba modu, ez dakit, ba desberdin batean zeharkatu nuen Nilo ibaia eta oraintxe ba mendik Leicesterrera, ba banoa, ba nere gurasoekin eta nere seme-alabekin batea, ba Nilo ibaia zeharkatzea. Agian ba modu, ba tradizionalago batean, horrek ez du kentzen, ba hiru generaziok, Artxona, semea eta Ilobak, ba ezte unikola disfrutatuko ba Egiptok eta batez ere Nilo ibaiak eskaintzen dituen beste gauza bitxi guzti horietaz. Eta nahiz eta familia bat osatu, zuk inoiz ez diozu dutzi bidaiatzeaz. Zuri noiz baitu zehozek kenduko izu bidaiatzeaz? Edo beti jarraituko zu? Nik ustet, ba, hankak moztuta ere, ba, nik bidaiatzen jarraituko nukela, ba, lehen esan deten agatik handa, ez da? Azkenen, irakurketa txiki bat ere, ba, zure helburua bidaiatzea balima da, ba, zure burua ba, zabaldu egiten da, eta hortxe badago, ba, bidai txiki bat, nahiz eta ba, oian bertan egon edo sofan etzan da. Bai, orduan ez dut uste dut, ba, ez zerk atzera botako nahuenik. Eta zuri, zupidea jakiteakon asmo bat, asmo zehatz batekin ite dituzu, adibidez, jo ez, agit, batzuk ite dute, ba, gastronomia zautzeko, edo kultura zehatz bat, edo tribu zehatz bat, edo zuk dena zautzeko itezu. Den-dena ere ez, ezta? Nagian niri gehien gustatzen zaidana da, ba, jendearek hurbiltasuna, gauza ba, poliki-poliki ezagutzen da, horrexatik eman eretzako ba, bidei modurik nagusena dira, ba, oinezkoa, bizikletaz, piraguaz, behintzak garai batean eta momentu honetan ba, autokarabana batekin, baina, bueno, hainbeste ezagutzeko helburua gabe, baizik eta, ba, bueno, ba, pausos pauso gauzak egitekoa, ez da? Eta, ba, baiz. Eta, zuk uste zu zure bizitzan, zure bizitza dagoela denbo guztin abenturan ingurun, hortan oinarritzeala? Ba, espero ez, da, eguneroko bizitzan, nahiko abentura izaten dut gaur egun, ba, umeak parketiken alde egin didalako, eta bar, odan, abenturak ahalik eta gutxien, ez da? Ba, bai, bueno, nire ustez, bidai batek, abentura kutsu hortatik izan beharko luke, adrenalina, deskarga txikio hori bakarrik, baino kontrolatua, ezta? Hala, nahi itzek bat ere gustatzen, ezta? Ba, ba, nora ezean, arriskuan, arriskuko proiektu, nik respetatzen ditut, baino ez niretzako behintzat. Ba, nahi nahi izaten dudana da, ba, adrenalina pixka balima dau oso ondo, ezta? Baino beti kontrolatua. Eta zure bidaiatzeko grinak, zeinek jarri zizun edo zer jarri zizun? Ba, nik uste ba, Tolosa beak, ez da, Tolosak, Tolosa inguruneak, ba, nire familiak, ba, ingurunean, ba, beti bazegoen ni beti gogoratzen dut, ez da, ba, txikian nintzela, ba, ikastolarako bidean, ba, hortxe 66 aurrean nola egoten zen, ba, Nairobita aparkatuta, eta bertan jendea, autobusera igotzen, autobus berezi hortan, ez da,
eta gero ba gurasoekin batea jun ba beste bat Tolosar bidaiari batek egindako ba hitzaldi baten ba solasaldi hortara, eta bueno, ni txikian nintzen, eta bai hortatikan, eta bai ba gurasoek eta amak ba aipatzen zituzten ba kontuengatikan, ba hortxe juntzan, ezta, ba hasi txiki bat ba bidei zaletasun hori ba ernetzen eta bueno, ba hortxe jarraitzen du. Eta baina azkeneko galdera, zuk daukazu ber esperientzi zehatzen bat edo kontatzeko modukoa? Uf, esperientzi asko kontatzeko moduko, a ber, ba jendea gustuko dituen eta baina esperientzi asko. Azken finean, bidei bakoitzak sinpleenak ere, ba gero etxera bueltatzen zarenean eta edonorri gertatzen zaigu, ba beti baduzu zerbait, ezta, ba bitxikeriren bat eta bueno, azkenen die zure esperientzi pertsonalak ba ingurukoak ba gustoren zuten dituztenak, ezta? Ba batez ere pertsonala direnean, ezta? Ba joeten bali bazara ta bai, Parisen egon naiz eta Eiffeldorra da oso ondia. Hori uste du, deno bagenekila. Baina zure, ba, bueno, ba, egon nintzen ez dakiz zeinekin da, bidea ze gertatu zitzaigun. Eta da zure esperientzi ba, pertsonal hori, ba, jendeak gustoren zuten du. Eta gaurko nire espero gala gertatzea. Baina, eskerrik asko. Ezu, bai. Ona, eh?